denbora da pixkat analisi bat egiten ari garen, ez? Nola dagoen herri hau eta azkenengo urteak ze izan diren. Eta gure ba, analisia bada azkenengo urteetan, zango nuke iragan amarraldian ez dugula jakin etorkizuna prestatzen. Eta iritsi gara momentu batera, non aldaketan dia datozen, eta ez gaudera ondo. Eta kritika nagusia da ez dugula gaitasunik izan, gertatzen ari ziren joerak aztertu, joera horiek gurean ze inpaktu daukaten ondo diagnostikatu eta herri hau prestatzeko. Guztegu herrene bauzka gaitasun batzuk. Egia da, herri txiki bagarela. Eta arazoak eta erronkak potoloa direla. Eta bueno, ba, egoera aztala ez dela erreza, ez? Eta etorkizuna ziurgabea dela. Baina bauzkau gaitasun batzuk. Eta gaitasun horiek ondo probestea eta ondo bideratzea da herri gisa gure indargunea. Edo izan daiteke hori gure indargunea garaia okudatzerak orduan. Uste dut hor posible dela jauzi bat ematea, regenerazio politiko bat herri honetan, eta bestelako lidergo publiko bat, eta lidergo publiko horren bidez gure gaitasun komunitarioak martxan jartzea. Oposiziotik dena errazago ikusten dela esan ohi du agintean dagoenak, Iñigo Urkullu lehendakaria berak leporatu dizue aste honetan, dena kaotikoa dela, ideia hori zabaltzea, hondamendiaren teoria hori zabaltzea, egia ez denean bere esanetan, arazoak badaudela, konponbidea jartzeko baliabide eta bideak ere bai, eta erantzun behar izan zaiela urte hauetan guztietan, pandemia bati, ez ustean etorri den gerra bati, eta parametro askotan Euskadi orain 10 urte baino hobe dagoela, besteak beste langabeziari dagokionez, edota gizarte babesari dagokionez. Gure diagnostikoa ez da katastrofikoa, ez da egoera katastrofikoa dela, hori ez da guk egiten dugun diagnostikoa edo egin izan duguna, ez da inertzia dekadente baten edo gainbera inertzia baten gaudela, ez? Eta politika publikoen esparru batzuetan paralisi egoera baten ere bagaudela, ez? Ikuste dut hor datu batzuk eta adierazle batzu nabarmena direla, ez? 2008an onartu zen parlamentuan legez besteko proposamen bat energia berriztagarrien lurralde plan sektorial bat eskatuz gobernuari. Amabost urte pasa dira eta ez daukagu lurralde plan sektorialik. Ez dugu jakin transizio energetikoa etorri bazetorren transizio energetikoa prestatzen eta aurrikusi zitekeen. Ez dauzkagu medikuak lehen arretan, baina egoera horiek aurrikusi zitezkeen. Gure un produktiboa dauzka arazo batzuk eta sektori industrial batzutan badago enpresa batzuk deserratu egin dira eta erabakimena galdu dugu. Prozesu batzuk identifikatu zitezkeen eta horren aurrean gaitasun batzuk aktibatu. Gaitasun finantziero bat, ba inbertsio publiko bat egiteko, gure ehun produktiboa errotzeko eta bar, ez? Orduan, ez da asuntoa ez da hemen leia bat egitea, ez? Zergaitik esate ditugun gauzak edo kontua da diagnostiko zorrotz bat egitea, nola dagoen herri hau? Eta ikustea hobeto egon daitekeela. Eta hori egiteko, ba, zeintzu diren martxan jarri beharreko prozesuak eta politika publikoak.